Eguerdi on denoi, nik ez dakit eskerrak eman behar ditudan edo zer, bukatzerakoan esango dizuet eskerrak ematen diedan antolatze lehi hemen egoteagatik edo. Espero dut, piruetak egiteko jantzia ekarrita eta jantzita edukitzea, zeren nola 10 minuto daukagu bakarrik eta gauza asko esateko dauden, nire trebetasuna ez da laburra izatearena, bizik eta normalki zabaldu egiten naizen. Orduan momentu baten ingo moztu, eta pirueta egin eta beste gai bat egin hasi edo. Postu egin naiz ikustean nire ustetan nahiko sintonia bereko gerala, ez daki gauza berdintxoak esango ditugun eta batzuetan igual izan daitezke kontrakoak, baina nik botako ditut ala sentitzen ditudalako, ala ikusten dudalako eta balikoak baldin badira tira. Azalpenaren izenburua aldatu egin dut pixkaz, zeren oinarria da hor zuek dakazuten txosten horretan, eta jartzen du begiraleek asko egin dezakegu gazteen edo euskeraren erabilera areagotzeko. Ni irakasleo jarri dut, zeren nolabait lan horretan biltzen diren ideiak eskolatik atera ziren, eta gero generalizazio lan bat eginez, aiziak dira eta eskolatik kanpo dauden eremu horietara eramateko lan bat egintzan. Baina eskolatik atera dira, eta kurioso da, orain eskolara bueltatzen direla, ez dakit oso ondo zergatik, ez dakit zeini eskatu beharko genioke, eskolatik ateratako ideiak edo gogo eta batzuk baldin badira, zergatik ez dira jaso eskoletarako. Bueno, hortze usten dugu. Dararan, lan bat egin behar izan genuen. Hau da, eskolarako egokia ziren estrategia, planteamenduak, kokapen horiek balekoak izango ziren eskolatik kanpo. Behatu egin genuen, ludetoketan eta baiet suertatu zen. Nire ustetan baiet suertatu zen, zeren ez ginenari erregistroetaz, ez ginenari eremu jakin batetaz, ari ginen transmisioaz, hizkuntzaren transmisioak. Eta hortan, bi tokietan ematen zen, heldu kualifikatu bat hizkuntzaren ikuspuntutik, eredua zen, hizkuntza ikasten ari zen gazte edo haur batzuentzat. Orduan, eremu bakoitzean gauzak gauzatzen diran ezberdin, baina zergatik generalizatu, ikusten dezute ez da. Generalizatzeko aukera bat zegoen, zeren gauza orokorrago batetaz ari ginen. Hau da, zer interakzioa sortzen zen edo erabiltzen genuen estrategia bezala ere bai, nola bai transmisio hori emateko. Eta gainean ematen dugun transmisio eredu kualifikatuari garenetik, heldu rol hori eta erabili, beldurri gabe. Eta nola horretaz ari ginen, berdin zitzaigun non egon eta zertan egon, hizkuntzari ginen erabiltzen eta hizkuntzako eredua ginen, eredu kualifikatuak. Honek esan du ez dakigula dana, jakina ez dakigula dana, baina ez diogu gure kualifikazio horri ez diogu uko egingo, erabili egingo dugu. Pirueta bat. Hor lana hortik atera zan, eta horregatik nik uste generalizatzeko aukera bat zeon, eta orduan bueltatzen gara eskolara. Eskolan badaude niretzako oso importanteak diren, edo dagoen dikotomia bat batzutan egiten dugu nahi gabe edo, baina ni hemendikan entzun dut hori hala dala, eta zuek eskoletan zaudetela, badakizue, alde batetikan dago kurrikuluna eta beste aldetikan daude ekintza osagarriak. Zenbaitetan kurrikulak daude oso ondo landuak, oso ekintzak baita landuak, oso ondo programatuak, nola ez batzutan eta askotan uri atzean egon bada eta. Ezinbestekoak baloratu, ebaluatu eta kalifikatu egiten ditugunak. Eta gero esaten dugu, baina aurren motivazioarekin zenbaitetan ez datoz bat. Baina landu egin behar dira. Baina ez ditugu lortzen hizkuntzari begira lortu nahi ditugun oinarrizko helburu horiek, hain zuzen ere komunikaziorako. Egingo ditugu ekintza osagarri, pilo bat, oso onak, oso erakargarriak, eta zenbaitetan hizkuntzaren ikuspuntutik ez daude hain sistematizatuak, baina erakargarriak dira. Eta horiekin pizkatu beto lortzen dira, gure ustetan oinarrizkoagoak diren hizkuntz helburuak.
niretzako oso garbi dago, bueno, oso garbi dago, eta hitz egiten dut oso tajante, baina ez da hola, ero negoziatu egin beharko genuke, baina, bueno, tira, azaltzeko. Eskoletan, gauza bakar batek lotzen gaitu, bukaerako helburuak. Bitartean, segun aurra nolakoa den, zer dakien, gu nola geran, zer landu nahi dugun, egingo dugu, bino lortu behar duguna da, ikasleak bukatzen dutenerako gutxienezko gaitasune horiek eta ados nago urirekin errestasun desentekin zen bestela oso deseroso sentitzen gea eta utzi egiten dugu. Bino, hartara juteko bidean, guk gaude hor, ikusteko aurrean ditugun aurrak nolako hizkuntza ezagutza daukaten, horri heltzeko eta programatzeko gu benetan eredu kualifikatua gara, hizkuntzaren ikuspuntutik, irakaskuntzaren ikuspuntutik, eta gaude esparru batuan eskola, eta gure helburuak ditugu, ez erabatekoak, baina ditugunak ditugu, eta zergatik ez ditugun heldu behar. Hor kokatu, heldu horri, eta bagoaz lanea. Orduan, dikotomia hori kurrikularrak direnak, osagarriak direnak, eskolan gaude goizeko behetzetik, lautardik arte, eta espazio eta denbora oso horretan eredua gera, hizkuntz eredu kualifikatua gera. Batzutan, gure lana izango da oso zuzena, oso zorrotza. Beste batzutan izango da lasaiago. Baina hor, gu kalkulatuko dugu. Itxoin, hemen horrela egingo dugu. Orain ez, orain bai, orain ez, zer iruditzen zaizu. Hor, etengabeko, eta ganbaran, hemen gauden guztiok, baditugu elemento nahikoak, nola baiteko balorazioiek begia pizkatola itzi, entzun, eta jakin, nondikan abiatuko naiz, ikasle hauek zer dan dakitena, ez zer ez dakitena, zer da dakitena, hori nola erabiliko dut aurre egiteko, bueno, beste pirueta bat. Orduan, eskolan gaude, kokatzen gara, eta gelan sartzen gara, bagoaz gelara. Ditugu, irakasle gelako maila liburuz beteta, baina nik ezin dut, liburu hau erabili, lehenengo ikasgaia hartu, eta sistematikoki urte oro, lehenengo trimestrean gai hauek landu behar dira. Ezin dugu hori egin, ez badakigu, etorriko zaigun taldea, etorriko zizkigun ikasleak nolakoak dian. Ni material hori eskatzen dut hori mailan, zeren bapatean harrapatuko naute jokuz kanpo eta joan beharko dut begiratzea. Talde hau horrela dago, beraz, proposatuko dieta hau egitea, non dago ondo aztertuta, ondo sistematizatua. Hemen, hartuko dut, moldatuko dut, eskaini egingo diet, hau ez datera. Orduan materialan nahi dut nik erabiltzeko pentsatzen duden moduan. Sartzen naiz gelan, eta baloratu behar dugu ikasleek, talde horrek eta ikasle bakoitzak, zeren gela bakoitzean badakigu ditugula tipologia desberdineko aurrak eta taldea ere osatzen da desberdin, hizkuntzaren ikuspuntutik. Bai, egia da, ekintza kooperatiboak eta, baina orain nik ez dut hortan sartu nahi, zeren, irakasleok daukagu trebetasun oso handi bat. Ekintza marabillo zuena hartuta gure eskuetan, izorratzen dugu dos patadaz. Eta ekintza kaskar bat helduta baldin badakegu zertarako den, izango da xumea, izango da motza, izango da mekanikoa zenbait eta. Baina hori da nahi duguna. Zeren ikusti dugu, behatu dugu eta hau, 5 minutotan, segurtasuna landuko diegu aurrengan eta aurrera bagoaz. Hori egiteko gai bagea eta zuek dakizue oso ondo, gai gerala. Ematen dizkigute, testo liburutan daude, ekintza batzuk izugarriak. Baina, eske gai gehan. Minuto bat? Pirueta ikaragarria, sentitzen dut, baina hemen batzuek ikutu naute empatia, hizkuntz empatia linguistiko gai hori dela eta aurrean protagonista bat daukadala eta berari dedikatuta bihotzez, empatia linguistikoa ezinbestekoa nahi baldin badugu aurra gurekin beldurrik gabe hitz egitea eta gu eredu izatea beraientzat. Animo, gero igual bronka botako dira zuen, baina aia bat.
sonke sakithi itikiti esandleni ma isibukile sonke sakithi wo namhlanje sizoqeda sonke izinkulumo wesibukeli sonke sakithi sizosobani engathi ibhola lethu labasihlangana khona bazokhala abantu sizosobani engathi ibhola lethu labasihlangana khona bazotheleka sizosobani ngathi thina ubani ungathinta thina sishuke ibhola webafana ubani ungathinta thina sishuke ibhola webafana simathi ukukhahlela kancane kuzojabula nobani sishuke ibhola webafana qina wezinsizwa ushulo mpempe webakithi qina wezinsizwa ushulo mpempe webakithi anogijima ngebhola elihle isibukeli zishaya amaphela abenoqina wezinsizwa sizosobani bengathinta ibhola lethu labasihlangana khona bazokhala abantu sizosobani bengathinta ibhola lethu labasihlangana khona bazothelengani sizosobani bengathinta ibhola lethu labasihlangana khona bazokhala abantu sizosobani bengathinta ibhola lethu labasihlangana khona bazothelengani sizosobani engathinta thina wololoma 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 sizosobani bengathinta ibhola lethu labasihlangana khona bazokhala abantu sizosobani bengathinta ibhola lethu labasihlangana khona bazothelengani sizosobani bengathinta ibhola lethu labasihlangana khona bazokhala abantu sizosobani bengathinta ibhola lethu labasihlangana khona bazothelengani sizosobani bengathinta ibhola lethu labasihlangana khona bazokhala abantu sizosobani bengathinta ibhola lethu labasihlangana khona Eta pasatu banaiz, barkatu.